Bideo honen bidez, ekuazio sistema lineal baten soluzio kopurua aztertuko dugu. Orokorrean, bi ezezagun dituzten bi ekuazio linealeko sistema batek soluzio bakarra du. Esaterako, isa gehi lau i berdin minus 25 eta minus 10 isa ken bost i berdin bost, sistema honek soluzio bakarra du. Isa berdin iru eta i berdin minus zazpi bikotea. Bestalde, badira beste sistema batzuk soluziorik gabeak. Esaterako, isa gehi bi i berdin minus bost eta isa gehi bi i berdin iru. Ezinezkoa da isaren eta iren balio jakin baterako, isa gehi bi i minus bost izatea eta era berean isa gehi bi i iru izatea. Amaitzeko, infinitu soluzio dituzten sistemak ditugu. Hau da, hainbat balio bikote izango dira sistemaren soluzioak. Adibidez, isa gehi bi i berdin iru eta iru isa gehi sei i berdin bederatzi sistemak hainbat soluzio ditu, edo hobe esan da, infinito soluzio ditu. Adibidez, isa bat, i bat. Beste bat izan daiteke, isa iru, i zero. Edo isa bost eta i minus bat. Edo isa zazpi eta i minus bi. Eta horrela, beste hainbeste kalkula ditzakegu. Jakingo al zenuke esaten hurrengo sistemek zenbat soluzio dituzten?